La Paris, zein izan zen edo gogoan edo entzun duzun azken iraultza ura? Biennango gerrarekin bezalaxe, ikasleak kalera atera dira, egurra galanta jaso dute, baina badirudi amore emateko prest ez direla Ameriketako estatu batuetan, ez dugu ahaztuko Israelen babesle nagusia den horretan. Gertu, Kolonbiatik, bestelako adierazpenak maiatzaren lehenean gainera. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Haze nolako garaiak badirudi, lehenago ez dela alakorik pasa, ala bai, sionismoa, eskuin muturra, ondoko azpian hartzea, eta ez da buliganaren nazioarteko eguna delako hau. Tira, Albert Pla, bat baina gehiago ikuste duen jota dagoela, baina asmatzen du, noiz esaten duen gauza bakoitza. Y esto es un mensaje que no tiene mensaje, solo que ya pasó, que podría pasar, que volverá a pasar, sí, ya. Sálvese quien pueda, sálvese quien pueda, están cayendo bombas en Madrid. Ez da ez girorik falta eta istilu galantak erasoak ere jasan dituztelako Palestinarekin elkartasunez eta genozidioa geldiarazteko eskatuz, 100 ikasle atxilotu baitituzte azken orduotan eta poliziak gainera modu bortitzean ekin die euren aurka. Ustez, kontrolatu gabeko taldeak ere izan dira euren aurka jo dutenak eta azken orduotan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, babestera jo duten herritarrak. Beraz, ikusten duzuen, enfrentamendua ez zela ez nola nahikoa Ameriketako estatu batuetan. Bien bitartean, Gazan ene bada, azenolako txikizioa, oraindik ere etenik ez duena, azken datuen arabera, Gazako hiritarren gehiengoa pobrezia muturrekoan bizirik segitzen dutenei buruzari gara. Kolonbiatik, lehen ere entzun duzue, Petro jauna. No puede volver, no pueden llegar las épocas del genocidio, del exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, ante nuestra pasividad. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Acompañen, luchen. Colombia será de la paz. Colombia será de la justicia. Colombia será del pueblo trabajador. Colombia será una potencia mundial de la vida. Batek esango du, akaso Kolonbiarekin maitemindu ote garen, gauza da sare sozialetan zer esan handia eman duela, eta ez bakarrik Telesur Amerika Latinako telebista kate nagusian, baita Al Jazeeran eta sare sozialetan ere. Honi buruz galdetuko dugu noski baietz Zurine Rodríguez hor bestan da dugulako zintzo. Eskerrik asko beste bain ere geurean izatagatik Zurine. Kolonbiara goaz, besteak beste maiatzaren leheneko aldarrikapen garrantzitsuak izaterekin batera, eskuinaren oldarraldiaren, Palestinaren genozidioaren aurkako tira, azenolako adierazpen historikoak egin dituen presidenteak? Bai, justuki, nik uste bi gauza importante pasatu zirela atzo Kolonbian, batetik Kolonbiako presidente bat lidergoa eramantzun maiatzak bateko manifestazioan, eta hori zeresana izan nahi du, patronalarekin baino langileekin agertu zen Petro, eta nik uste hori oso importantea da, zenbakigu, Kolombia historikoki azken boladan neoliberalak izan diren presidenteak izan dituela, beraz aldaketa bat bai esaguratua da, ez? Baina gainera, Petroren adierazpenak oso esaguratuak izan ziren Palestinarekiko, argi eta garbi etzantzun, Kolonbiak eten egingo zituela, bere harremana Israelekin, justuki eta lara ezatzun, Israelek estatu genozida bat dalako, ez? Ez da lehenengo aldi horrelako gauzak esaten dituena Petrok, baina ni bai uste dut justu
maiatzak batean esatea baduela bere simbolismoa, eta gainera, bueno, beste herrialdei mezu bat bidaltzen die, ez? Eta da, posiblea da, Israelekin harremanak etetea, Kolonbiak egin du, eta jarrera aktibo bat eduki behar da elkartasun horretan, ez? Bakea, eta beak ala esan zuen, ez? Bakea ez da zaten, bakea egiten da, ez? Eta nik uste argi eta bargi Petrok ala ikusi zuen gaina oso ondo dakite Kolonbian justuki, ez? Zer da indarkeria, zer da genozidio bat, bere momentuan, ez? Union Patriotikaren kontrako izugarrizko anikilazio prozesu bat bizi izan zute, beraz oso ongi dakite zer dan praktika horiek, ez? Maiatzaren lehena Kolonbian, Ameriketan, mundu osoan zehar milaka lagunek kalera ateratzeko autu egin dute, eskubide sozialak, langileen eskubideak, soldaten igoera, jardunaren murrizketa, Euskal Herriak hor aniztasuna badu, ohiko moduan, bidasoaren alde batean zein bestean, akaso, ez dakit, 25, 30 hortxe kokatuko nuke, kolpez-kolpetik, baina maiatzaren lehenari begira jarrita. Hego Euskal Herriari dagokionean behintzat, sindikatuak bereizita. Ipar Euskal Herrian batera ikusi ditugu, ohitura badelako. Bereizita, bi sindikatu nagusiak direnak behintzat, hasteko eta behinela eta lab. Nola ikusi dituzu? Bueno, tamalez, esperagarria zan batasun hori ez egotea, ez delako bakarrikan maiatzak bateko kontu bat, baizik eta estrategia kontu bat, ez? Baiela eta Bailak, bueno, nik uste oso harreman momentu honetan tentzionatuta dutela, eta maiatzak batean ikusi da tentzio hori. Naiz eta gauza askotan aldarrikapen nahiko antxerakoak izan arren, ez? Estrategia eta taktika desberdina dute, eta hori kalean ikusi da, ez? Pena da, baina errealidadea da, ez? Hori bai, nik uste eta niri bai gustatuko litzaidake, ez? Azpimarratzea oroar sindikatu gehienak transizio ekologikoan jarri zutela ere begira da, eta biziki importantea iruditzen zait hau, perspektiba laboral batetik ulertzea transizio ekologikoa eta aldaketa klimatikoa ulertzea lan baldintzen ari da, ez? Zer esana eman dezakez, justuki ez, fabrikak itxi beharko direla, prozesu industriala aldatu behar dalako, eta hainbat gauza egin behar direlako. Beraz, modu sindikal batean horri heltzea, iruditzen zait oso desafio handikoa, ez? Egia da, batasun falta gontzala, baina esango nuke oroar jendea kalera atera zala, maiatzak bat, naiz eta eguraldi oso txarra izan, ez? Beraz, bada mobilizatzeko eta aldarrikatzeko egun bat. Alako egunetan edo nolaren txaskarriloen, esamesen, alako gauzatxoei ere erreparatzeko tarteari izaten da. Rekurso iruditan ikusi dugu, sindikatu guztiekoiko eran euren konbokatoriak egin dituzela, mugimendu sozialista delakoak ere hitzordua Bilbon, eta arrakastaz gainera, deigarria egin zego edo nolare, Davidek zenolako tartea eman dioten. Kritikarik ere betiko moduan irakurri ahal izan dugu, ikurriña gutxi ikusi direla, maiatzaren lehen honetan. Ez dugu tarte askori guztiari emateko, baina aipatu duzulako, isa plataforma sozialan aipamena egin diozulako El Correo Español, eske asko gustatzen zait hau esatea. El Correo Españolek egin dion aipamena, ez dakite, Euskal Herria Bildu mekarri beharra zeukaten. Gatazka hori, hilezazu aita, edo ama, edo sabaizeuak, azaldu iguzu. Aipamena zergatik egin diozu, Zurine? Bai, errealidade bada, atxo, mobilizazio masibo bat egin zutela, eta hori errealidade bada, eta hori badauka, ez dakit, divulgazio albiste dela, zalantzari gabe, bai. Albiste dela, inongo zalantzara gabe. Gero, albiste horien nola kontatzen den, da beste gauza bat, eta ni justo horri egin diote referentzia, ez da, EH Bilduren estizio bat, ez? Estizio bat izateko, eta nik uste dut hori rigorrekin jolastu behar degula kazetariok, estizio bat izateko haustura bat egon behar da, eta ez da egon, bada beste subjektu kolektibo bat, eta hori errealidade bada, eta subjektu kolektibo hori kalera atera zen, eta jendea bilduzun, eta hori errealidade bada, eta hori kontatu behar da, baina ez da haustura baten ondorioko sortutako subjektua, eta orduan nik titular horretan, intentzionalidade puntu bat ikusten nuen, eta azken boladan asko hitz egiten ari gara, fake newsen inguruan, eta komunikabideak nola errealidadea bera kondizionatzen eta enfokatzen dugun, eta nire ditzitzen editorialismo handiko
titularra zala hori. Honekin ez dut esan nahi, manifestazioa ez dela kubritu behar, errealitate bat da, eta berri bat da, ez? Baina, EH Bilduren estizio bat ofizialki ez da. Laxe, anekdota horri ere tarte egin genuen sare sozialetako gauzatxoak ekartzeare gure misioare badelako goazen apirileko ferira, kasu honetan Bartzelonara, honi buruz asko daki Zurinek gainera, azenolako aterrizajea Sánchez presidentearena. Eta tira, hitza zurea da Zurine. Baten batek egurra eman zion hasieran eta geroz eta gehiago ari da jasotzen orain. Ikutu edo usain elektorala ez ote duen bere gutunen kapitulu hauen kontuak, hasieran jota bazegoela irudikatu. Sare sozialetan audioren bat ere ibili da bolo-bolo, ia bihotzekoa jota izandako adineko emakumeren bat edo beste pentsatuz Moncloan zirela falangistak, gauerdirako, zertan dabil Sánchez? Nik uste Sánchez kanpaina egiten dabilela, bere estrategia horren baitan, pasagara kulebroi bat bezalaxe, pasagara izilune horretatik, deklarazio instituzional batera, eta orain berriz bere lidergoa eraiki behar du, eta lidergo horren baitan badago presidentearen lidergoa, baina feriara jun behar da, gertuko presidente hori bezala ikustarazteko, eta egin duna da, egin behar duna, bere lidergoa indartzeko, gero egia da beste eztabaida bat hortxe ere badagoela, eta da zergatik egin du Sánchez egin zuena, baina, Sánchez nik uste horrelako pildorak emango digula, Zebillara jungo da, Katalunian ikusiko dugu baita, seguramente Europako hainbat lekotara jungo da, eta jungo gara ikusten, bere Ave Fénix bezalako emergentzia, deskantzatu du, beraz, badauka orain karretea ibiltzeko leku batetik bestera. Hala ere, neurririk oraindikan ez digu eztan, bera oso keskatuta zegoen, Lauferren inguruan eta bere egoeraren inguruan, eta keskatzekoa da, baina neurriak behintzat oraindikan zerk egingo duen ez dakigu. Ikusi dugu Podemos animatu dela, eta auzitara eraman duela Oke Diario esate baterako, Madrilen ustez jardunaldi jasangarri batzuk antolatzeatik jasotako diruagatik. Ez da diru kopuru handia, baina akaso adibide interesgarri bat. Jauzi egiten ari gara, batetik bestera, baina ingurumari honetan, honezkero apirilaren 21 pixkat diluituta daukagu, ez da, Zurine, non geratzen da, Andueza jaunaren lehendakari ordetza hori datorrena, ez datorrena, Urkullu honezkero gaztua dugu, ala ez, Pradales, honezkero estenan sartzekotan, nola dauzkagu kontuak aintzat hartuta estatuko aktualitateak uholdea ekarri duela, zentzu zabalenean? Tamalez, politika oso askardoa, eta behin Euskal Herriko EAko hauteskundeak pasata ja jarri gara, Sánchezen afera, baina bitartean hemen gauza gertatu indira, Pradales eta Andueza jadanik bildu dira, eta niri soguratzua iruditzen zait, normalean, politikan egiten dana da, boto gehienak ateratzen duen horrekin, egiten du beste alderdiekin rondatxo bat, eta alderdi horrekin egiten den rondatxoan normalean izaten da, handienetik txikienera. Beraz, pentsa genezake lehenengo bilera hori EH Bildurekin egin beharko zula, eta ez du egin, de facto Anduezarekin egin du, jadanik jakin badakitelako paktu hori benetan indartzua dela, eta orain egiten ari direna, ez dakigu oso ondo, baina, bilera horretan karteren banaketa, edo behintzat karteren negoziazio hori abian dago, urrengo astetan, seguramente jakingo dugu, ze karterak eramango dituen EAJak eta ze karterak eramango dituen PSek, eta ikusita emaitzak, batetik, EAJaren ahulezia, baina bestetik, PSren indarkeria, seguramente ikusiko duguna da, Anduezanen papera, biziki importantea izango dela urrengo gobernutan, eta zailburutzak begirata, PSek zailburu galanta eukiko ditu. Baina egia da oso gutxi jakiten ari garela komunikatiboki edo publikoki honen inguruan. Porra, ausartzen zara, hezkuntza, osakidetza?
Ba, niri ez gustatzen ausartzea, zen ausartzen naizen bakoitzan galtzen dut. Eta ausartzen ez naizen bakoitzan irabazten dut. Baina ni bai uste dut berdintasuna PSOEk eramango dula, hortxe egongo dela, eta osasuna, ba, ez dakit EAJak emango dion edo ez, baina baitzat PSek eskatuko du. Ba, aizu, bukera zer diritzu, Albert Pla. Honek beti asmatzen du, bete-betean, hasiera batean txunditu ere egin gara, Madril bombapean, baina mezua badatorrela. Ez duela mezu zehatzi baizik, eta honezkero gertatu dela aurretik. Tira, hitz jokoa, baina nahi duenak errez harrapatu dezakena, ezta? Bai, eta esaldi oso klabe bat, ez? Sálvese quien pueda, esaten du erabiltzian, ez? Eta nik uste, Madrilen egoera alaxe dala, gizarte, ez? Leheno ikusten genuen Petro alde batetik, ez? Komunidade eta gizarteari eta kolektibidadeari egiten erreferentzia eta bitartean edo beste aldean badaukagu Ayuso eta Madrid hori, ez? Individuala dana, kapitalista dana, badago erresistentzia, ez? Nola ez? Baina, bueno, nik uste Arbel Prak oso ondo, ez? Eta humorez jolasten duela, baina beldurgarria den gizarte bat ikustarazten duela. Ba, laxe, Albert Pla handiarekin gaurkoz agur zurine, laster batean hementxe platoan zaitu gainera, aste honetan, zenbat kontu eta zenbat gai aztertzeko eta horri buruz aritzeko, mila esker gabon pasa. Zuei. Y esto es un mensaje que no tiene mensaje, solo que ya pasó, que podría pasar, que volverá a pasar, sí, ya. Sálvese quien pueda, sálvese quien pueda. Están cayendo bombas en Madrid. Están cayendo bombas en Madrid. Están cayendo bombas en Madrid. Eta bueno, alkarrikusiko dugula, abenduaren 20an eta 21an beharrezkoa bada. Bebai, Bilbon, sarri kantetan, eta hoxe, izo daitezela fatxa horiek. Segi holan, aurrera! Hori da gure itziar, ez dago txalo bero bat, mesede, ez da... Neba da, nola dagoen Euskal Irrati Telebista Kate Publikoko 11. Bai, izorra daitezela fatxa horiek, Itziar Ituño ikusten duzue, Super Itziar Ituño, Fermin Muguruza, izan ere ez da ez gutxiagorako izan, abenduaren 20-21eko sarreren festa hori, baina kontzertuan izango da, baina batez ere zentsuraren aurkako mezua. Horretarako egin baitu deia besteak beste musikari iruindarrak, eta ez da hori bakarrik izan ere memoria historikoa pixka bat egin da, gogoan duzue, Galindo, nork ez? Ni konturatu nintzen, esaten du, hau da, jasarpen baten historia, ez? Kortaturekin berehala, baina Madrilen bertan bere utzizkiaten zenbait kontzertu, negu horreakekin Galindoren hausi madarikatu horrekin. Galindorena gogoratzen duzu? Ia, 10 urte segun ginela. Galindorena... Gogoratu, nola aztu hori? Hori izan behar nizu. Nola azten duzun hori? 1983an izan zen. Gure mundua arriskuan dago. Gaiak lurraren espirituak ezin du gehiago jasan gure planetan gertatzen ari den hondamendia. Eta hondamendia galanta, klimatologikoa eta baita ekonomikoa ere. Badakizue, gerrateak, guztia monetizatu daiteke, kontabilizatu daiteke, guztion poltsikotik zenbat diru joango ote da. Klima aldatzen ari da, planeta txikitzen ari gara, eta klima aldaketa eta eguratxaren gora berekin, badakizue, euriteak, goldeak, txikizioak bilioi bat gastatu omen du Europar Batasunak kalte horiei aurre egiteko. Bilioi bat kalkulatzen hasita, nien ez ausartzen. Argi dagoena da, berotzearena gelditu barra dagoela, ez dakit, bestela hemen ez dago modurik bizitzeko, ez da gauza berri, ez da? Edo bai, eta horretarako neurriak hartzen hasi beharko genuke, hasteko eta behin gainezka eduki dezakegun armairu hori, erosketa basatiak, neurri gabekoak, prest gaude horretarako,
urratsa emateko behintzat ez dakit, bidea ikusteko gai gara, goazen kalera. Euskal moda sustatu asmoz modaren astea egiten ari dira Donostian, gu moda jasangarrian zentratuko gara, jendeak erosten aldu bigarren eskuko arropa edo eta erosterakoan fijatzen alda materialetan, ikusi herritarrek esan digutena. Nik ez, ni lehenengo eskukoa, eta normalen internetetik. Eta arropa asko erosten, oza, daukat justo hilo necesar. Tarteka bai, noizbeika erosten dut bigarren eskuko arropa, baina, bueno, errexena, mundu hontan eta hiri hontan, errexena, dendaz denda, lehendabiziko eskuko arropa errexagoa da erostea. Modagarekin datorkielako, fin ez dakit nola esan, baina... Nik egia esan da lehenengo eskuko erosten dut, baina, bueno, ez dut asko erosten, eta orduan utia honitzen maten diot. Markan ere bai, gezurratu bat esaten markan egia esan. Esan da ez gehiagi, baina, bueno, zehatzen naiz kalitate honeko arropa erosten, eta ez oso garesti izatea. Nungoa den, Espainiako arropa badan, eta kotoia edo material naturalagoak badira, kontutan hartzen ditut. Nahiago dut pixka gehiago pagatzea, nahiago dut kalitatea, beste gauzen gainean egon eta luzeako, nahiago dut hori apurtu arte erabiltzea, Depende, igual eskiatzeko edo mendira joteko, ternua edo olako marka, Batzuton ternua ez darako marka, hola. Batzuek, mendiko arropak, ternua, honik zerdaki, saiatzen. Gertuko dena, ez elikaduretan, arropan, gertuko produktuak badira, gehiago beto. Ui, ja liatu dut, etzan, hau kauen la letxe? Ni liatu dut. Hau da nina bi? Bai, gero kendu ingo diogu, Orea. Orea, mendik aurrera. Mi padre me ha dicho que antes eras del pueblo, pero que te fuiste hace tiempo. ¿Por qué te fuiste? ¿Estás bien seguro? Cosas de mujeres. ¿Cuándo se brinda en este pueblo? Ha pasado media vida ya. Déjalo estar. Irudikatu gaituzue emakumeak mendeku bila, mendeku gose. Gosea kaso gehiegi izaten da, baina gauzak ere egikaritzea izaten da kaso honetan zinema arloko helburutako bat, eta halaxe Patrizia López Arnaiz Arabarra protagonista duela argi mundaka aldeko grabaketak eta mezua benetan interesgarria. Andreak hartu du istorio hori, baino berak mendekua nahi zuen. Hor, zegoen, maitasuna irabazten zuen, ez dakit, zegoen barkamena edo. Eta Andreak nahi zuena zen mendekua. Maskulinoaren idei hori resignifikatu du. Eta emakumeak hartu du, eta emakumeak bebai mendekua bilatu aldezake. Osea, egiten duena da pertsonai femenino hau, ninari boterea eman, empoderatu. Eta mendekua jarri bai bere posibilitateen artean. Ikusten duzue, pelikula iluna, erreala, eta akziotik gutxi ez duena, zinema aretoetan honezkero baduzue esan da bezala Nina. Bai. ¿Por qué estás aquí? Ni errudun sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere. Hainbeste eraso zentzu gabe pairatuz, lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen
ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala. Zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen ohe alboan. Europan barrena ibilita, asteburu honetan Tolosan bonberenean izango dituzue diba, Belgrado taldekoak, laukote Kordobarrak gainera kantutegi zerutiarra lan berria dakar eskuartean eta ziur ugari izango direla bertara gerturatutakoak, orain arte hainbat geldialdi egin dituzte, eta jira horretan gainera Euskal Herrian izango dute geltoki gehiago, baina tarte bat izango da horretarako. Argiz, azaro aldera izango dira, bai Donostian eta Bilbo aldean, esandakoa. Asteburu honetan Gipuzkoa aldean, sortzaile hauek gainera Andaluzia aldeko doinu hauek dakartzate ikusten duzue musika garaikidea eta besteak beste, Sara Zozaia edota Gorka Urbizu bezalako musikari handien kolaborazioak izan dituztenak. Besterik ez, bagoaz musika aktualitatearen aipamentxo hau egin da, bagoaz, baina argiz, asteburua gainean dugu eta noski, zuekin asteburuko kolpez kolpe lantalde osoarekin makina betean. Mila esker beste behin ere hemen izateagatik, muxo handi bat, merezi duzue, berarte. Aio.